Valentin zu izan zinen, gurean lehen txapelduna, gero etorri zan osaben, talen guzuen eguna. Orain etxeko txikia, bihotza ostu eutzuna, makila eskuan dago, erdine garrez tuntuna. Amasei urtetik plaza, gaur biar basuna, zuen Kaixo nintza? Josabi. Zer, impresio emateu? Bai, beteta gehiago, baina utzik ere bai, ematen du impresioa. Zer da zuretzat Bilbao Arenara itzultzea? Txapela irabazitzen un lekura itzultzea? Uste dut Bilbao Arena dela oroitzapenez beteta daukadan leku bat. Hemen dago nire lehenengo txapela, hemen dago Bizkaiko eta uste dut Euskal Herriko bi emakumeren arteko lehenengo buruzburukoa, oroitzapen asko daude hemen. Eserleku guzti hauen aurrean jarrita, eta beteta ikusten duzunean, txikiago sentitzen zara emakume izateagatik? Ez, esango nuke gaur egun final baten ja horregoteagatik bakarrik sentitzen zarela hundi. Beste gauza bada urteekin ikasten duzula horrelako egun batean, zure buruari esaten, inorrez da kasualitate zona iristen, hemen banago zerbaitegatik da, nire momentua ere bada. Hain etxekoa kutxuna, plazaz plaza buelta unai dot, jaso dodan maitasuna. Plazaz plaza buelta unai dot, jaso dodan maitasuna. 2018an, irabazi zenuen txapelura, orduan bihurtzen zinen lehenengo emakumea Bizkaian, Bizkaiko bertso txapelketa irabazten. Bai, hori da. Osa, nire buruan kolektibo bat edo entzuten nuen, ez? Zaten nuen, lortu dugu, pluralean, kolektiboa. Emakumeok lortu dugu? Bai, emakumeok lortu dugu, edo behintzat traba askoren kontra hemen gaude, eta ez gaude kasualitatez. Gu ere ona gara, guk ere irabazi dezakegu. Ze azkenean, 1455 edo, buruz nabil fetxarekin, baina Bizkaiko Foru Zaharrak esaten duenetik, emakumeok ezin dugula espazio publikoan kantatu, 1986an, joan zen lehenengo aldiz emakume bat, Euskal Herriko bertsolari txapelketara, edo bertso txapelketa batetara, 5 urtetako isilune batetatik atera ginen gu plazara, ia era bat, zera bat, maskulinoa izan da. Osa, nik banekien eta badakit nire pasioa hori izan dela eta hori dela, baina nintzen bertsolari sentitzen, enuen erabat nire leku sentitzen. Orduan, lehenengo Bizkaiko finalera iritsi nintzenean 2006an, 27 urte nituen. Plazetan 10 urte baino gehiago egin da gero. Bai, hor esan nuen lehenengo aldiz, bertsolaria naizela. Horra nintzen esaten, jendeak esaten bazidan, bertsolaria zara, bai. Ordura arte esan, bueno, bai, bertsolaria edo, ez dakiz zer, beti zalantzekin, ez? Eta nire inguruko mutil asko, gure adinkideak izan direnak, Bizkaiko finalean ez badute inoiz kantatu ere, euren burua bertsolaria aurkeztu dute. Zalantza guzti hauek, iruzurtiaren sindromea definizioak bere barruan hartzen dituela uste duzu? Bai, nik oso berandu jakin nuen iruzurtiaren sindromea zer den izen horrekin. Baina entzun nuenean pentsatu nuen, ostras honintza. Holan bizi izan zara urte pilo baten. Pentsatzen ez duzula merezi zauden lekua batzuetan, eta beste batzuetan pentsatzen zauden lekua ez dela erabat zure lekua. Eta dikotomia horietan egin gara bertsolari. Emakume izateak zer ikusia duela uste duzu? Nik uste du baietz. Nire inguruan dauden emakume bertsolari guztiei kosta zaie euren buruari bertsolariak direla onartzea. Nire inguruan dauden emakume bertsolari guztiak kuestionatu dituzte, ni desexualizatu nauten moduan beste batzuk hipersexualizatu egin dituzte,
Eta azkenean denok sentitu dugu momentu baten, edo ez dela gure lekua, edo norbaitek merezi duen lekua okupatzen ari garela gu. Hori sinestarazi digute askotan. Nik txapela irabazi nuen gauean, parrandan genbiltzala, etorri zitzaidan persona bat, eta esan zidan, hemen zaude ospatzen teteta, baina zuke irabazi duzu, etxaun lekuek poto egin duelako. Eta gelitu nintzen horrela, esan nion, ez. Nik irabazi dut, nik ez dudalako potorik egin. Eta oso desberdina da. Nik uste dut ziurgabetasunak sistemak eraiki dizkigula, sistema heteropatriarkalak, ez? Azkenean emakumeok plaza publikoa okupatu dugunean, zalantzan jarri gaituzte. Ez dizkigute gauza berdinak eskatzen. Nik urteak badamatzat esaten, emakumeak ez gaituztela espazio publiko okupatzeko. Eta gaur egun, ni oraindik ez naiz guraso, baina duela esainbeste urteetara arte, eskolako patioetan egoten zen, futbol zelai bat erdi-erdian, eta futbolean normalean, jokatzen zuten mutilek, eta beste denok egoten ginen, eta egon dira urte askotan, eskina batetan aldutena egiten. Orduan, hortik hasita, espazioa okupatzen nola erakutsi diguten batzuei eta bestei oso desberdina da. Eta espazio publikoa okupatu dugun aldiro, baimena eskatu behar izan dugu, neurri baten, izan behar izan dugu oso onak. Eta gizonen artean hori gertatzen ez dela uste duzu? Nik uste dut ez dela hori gertatzen. Arazo sistematikoa eta sistemikoa ez da gizonekin gertatzen, esan nahi dut. Egongo da gizonen bat aurpegiratu diotena gaztea delako dabiela plazan, edo iparraldekoa delako dabiena plazan, egongo da baten bat, baina ez da orokorrean gertatzen. Eta guk entzun behar dugu emakumea garelako gaudela plazan. Espagina izango gure nibelarekin ez ginela ibiliko gabiltzan beste. Entzun duzu askotan hori? Bai, batzutan bai. Eta zer erantzuten diozu? Garai baten ezerrez, eta orain esaten dudana da igual, pentsatu behar duzuena da, zuek zaudetela hemen gizonak izatearen bakarrik. Zenik nire ingurura begiratzen dudanean, bizitzan orokorrean, bertzotan, politikan, kalean, lanean, gizon mediokre pila bat ikusten ditut aginte postuetan. Igual pentsatu behar duguna da, horrek danak daudela hor gizonak direlako, eta ez gu hemen emakumea garelako. Ze ostras, guri inork ez digu ezer oparitu. Nik nire bertzo ibilbidean pentsatzen dudanean, barre egiten dut, unkitu egiten naiz, eta superarro sentitzen naiz nire buruarekin. Baina nik gertatu zaizkidan gauza txar guztiak, lerro baten kontatzen ditudanean, esaten dut, a ber, nik nola ez dut hemendiki ez egin. Hau dena gertatu bazait. Señorías, esto que ven aquí, que va de mi moño a mis pies, esto redondito me pertenece solo a mí. Y cada decisión que a ello concierne lo tomo yo. Señorías, las mujeres no somos incubadoras. No tenemos la maternidad en los genes. Las mujeres tenemos derecho a decidir. Señorías, en una frase, en mi coño y en mi moño mando yo, y solamente yo. 2014ko bideo bat da? 2014ko otsaila, bai, Madrileko kongresuan. Bueno, nola goratzen dituzu garaiaiek kongresuan? Ni politikan sartu nintzenean, nik egin dituen laburute Madrilen, kasi nire buruari baimena eskatzen hitz egiteko. Ni iritsi nintzen ara rebotez. Betu hori ere bada beste hori bat, zen iritsi nintzen ara 50 urteko gizon katedratiko bat ordezkatzera, nik letretako karrera bat baino ez daukat. Eta nik baneukan oso gaizki pasatzen nuen hitz egiten nuen aldiro, ez? Eta behin Sabino Kuadrarekin izketan eta esan nion eske esango nuke hau, baina eske iruditzen zaidela demagogia egitea. Eta esan zidan berak. Nik egiten dut, onintza. Gehiengo osoa daukate, ezin dugu besterik egin, tordan pentsatu nuen, ostra, gizon honek ez dauka konplejurik nahi duena egiteko, eta ni hemenago pentsatzen, ezin da egin demagogia, ezin da egin ez dakizar, eta beste guztia zola egiten dute. Eta 10 urte pasa dira, eta bai. Oraindik ere, diputatuen kongresuan egon zinen garai hortatik, jarraitzen duzu esaten, rebotez iritsi nintzen. Oraindik ere ez duzu sinisten merezi zenuela hor rebotea? Bueno, arrazoi guztia daukazu, baina eske ni zerrendako azkena nintzen. Orduan, egia da, merezi nuela hor egotea, gero demostratu nuen ondo egin nuela lan. Baina egia da, zergaitik sentitzen dut oraindik rebotez iritsi nintzela. Eske ni nengoen arratzalde batean, nire etxean siestan,
Eta ditu zidan pertsona batek telefonotik eta esan zidan, zerrendak osatzeko emakumeak falta dira eta bihar goizeko 11etan etorri Bilboko Barcelo hotelera. Eta horren enteratu nintzen, urrengo egunean periodikoan, zerrendako azkena nintzela eta listo. Torduan, batean deitu zidaten telefonotik eta esan zidaten, bueno, Iñaki Antigüedazen lanpostua eta kargua inkompatibleak dira, joango zara. Eta hola, no, joan nintzen Madrid, orduan, klaro, zuk ikusten duzu, egoeraren, gauzen kronologia, esaten duzu, eske, etengabe zineztarazten dizute kasualitate zeltzen zarela lekuetara. Eta ze eragin dauka horrek? Eragin handia dauka. Zezu iritzi beharran Madrilera pentsatzen, hemen egingo ditut kriston diskursoak, egingo dut kriston talde lana, eta naiz eta nik jakin, eraizela bizitzan politikara dedikatuko 4 urtetan, emango diot militatzen dudan alderdiari nire honena, zuzua zara pentsatzen, aberrez dudan ridikulorik egiten, aberrez naizen eskaileretan erortzen, aber ulertzen dudan debate politikoa, zoaz, gutxiespen batetik. Konturatzen zarenen arte, Sabino Kuadrak esaten dizunen arte, nik ere egiten du demagogia, eta orduan esaten duzu, oie, honek egiten badu, nik ere bai. Edo entzuten duzu, ez dut izenik esango, Espainiako politikari famatu batzuen diskursoa, eta pentsatzen duzu. Espadiolotzarik ematen hau egiteak. Orduan, zuk asmatzen dituzun mekanismoak, zure buruari esateko, hemen zaude, balio duzu hemen egoteko, eta merezi duzu behintzat momentu batzutan, hemen egoteaz gozatzea. Baina nizuk egin behar duzun ariketa bat da, inork ez du egiten zure partez, zoritxarrez. Beste bideo bat erakutsiko dizugu. Vale. Hau 2023koa, Bizkaiko bertso txapelketakoa. 1000 aldiz entzuneban, neska atara paparra, bagaur aizaren moduan, atara nahi dut bularra. Enaz honetan onena, ta enaz honetan txarran, baina irauteko beti, batu izan dut indarra. Baina irauteko beti, batu indarra. Hori da nire delitu eta meritu bakarra. Orduan ez zenuen finalura irabazi, Ez, baina orain bezalaxe, unkitu zinen pilo bat. egia esan bai. Eta uste dut, azken agur hori momentazo bat izan zela, ez? Ni berez unkibera naiz, eta askotan pentsatu dut bertzotan hori zerbait txarra dela. Zergatik? Ze lehen nik bakarrik egiten nuen egar, orain jende gehiago egiten du zorionez. Ez? Baina lehen hitz egin dugu erreferente eta ostra, Aizak egin zuena, kristona izan zen, bota zuen agur apoteosiko bat, eta titi bat erakutsi zuenez. Eta ni atzean nengoen, eta pentsatu nuen, jo, eske egin duena kristona da, ez? Iruditzen zait, nik beti esaten dudan hori, ez? Osa, guri esaten ziguten atera paparra, ez? Horrek daukan konotazioarekin, eta honek erakutsi du titi bat, bular bat, daukan konotazioarekin. Orduan, 30 urtetan ze bide eder egin dugun, ez? Eta aldi berean, pentsatu nuen, jo, kritikatu edo balioa kenduko diote gestuari, ze egin du lehenengo aldiz finalera luden neska gazte batek, ez? Eta orduan, bueno, esan nuen behitu, egingo dut, oza, nire buruarekin zor bat kenduko dut, ja paparra, bularra eta gauza horiek ja lehertu ditzagun, eta bide batez Aizari esango diot, eta bere belaunaldiari, izugarria iruditzen zaidala egiten dutena, eta nire babes osoa daukatela gauzak aldatzeko, apurtzeko eta lehertzeko. Ze gauzak asko aldatu dira? Asko aldatu dira gauzak. Eta hori, gure buruari onartu behar diogu, gu ere izan garela gauzak beste leku batera eraman ditugunak.
Eta hori gauza ederra da. Impostorearen sindromea edo iruzurtiaren sindromea, ez duz uste hain presente dagoenik egungo belaunaldietan? Egongo da. Pentsatzen dut egongo dela. Baina taldean errezagoa da gainditzen. Edo etxean usten, ez? Tarteka topatzen baditu zuaizpak lagunak, konplizeak, esaten dizutenak, ez. Zu hemen zaude, merezi duzulako, animo, denok izan ditugu momentu txarrak, pasatuko da, eman zure buruari denbora hartu arnasa, asko errazagoa da. Bueno, iruditzen zait errazagoa dela, gainditzea desatea, ez. Erreferente sentitzen zara honintza? Ba, orain ja bai. Erabaki nuen, ez dudala tardatuko erreferentea naizela onartzen, bertsolaria naizela onartzen tardatu dudan beste. Da ba naiz eta onartzen dut. Eta ze pasa behar izan da, onarpen hori etortzeko, eta horrela, beldurrik gabe, zalantzarik gabe, esateko erreferentea naiz. Ba, orain gero eta bertsolari gazten eska gehiago daude. Eta hurbiltzen zaizkizu eta gauzak esaten dizkizute. Ez guk zu maite zaitugu, ez dakiz zer, segin duzu hau, edo lagundu diguzu honetan, ez dakiz zer. Eta orduan egun baten esaten duzu, jo ba, igual egia da. Igual guk egin dugu bide bat asko pentsatu gabe, aurrera eta aurrera. Orduan, onar dezagun erreferentziatasun hori. Bizkaiko bertsolari txapelketa irabazi duen lehenengo emakumea naiz.